kaixo laguntzuak, zela zauzie? Bai, badakit, egun asko etxian, ez da? Gau, liburutegian egon beharko ginake. Bai, liburuaren egun ospatute. Baina, momentuz ezin garen ez liburutegira joan. Ba, hemen ospatuko dugu. Zuek zuen etxietan, eta nik niretzean. Eta gainera, proposamen polit-polit bat daukat zuen dako. Bai? Basotik, pasiotxo bat, ibilalditxo bat. Klaro baiet, basotik. Begira, ipuinen bidez. Lehenengo ipuina, grufaloa da. Julia Donaldsonek idatzia, irudia, Asher Schefflerenak eta argitaletzea Bruño. Bitu. Begira ze baso polita. Eta honela esaten du ipuina. Zagu bat, baso sakon ilunean, ibiltzera atera zen. Azeri batek zagua ikusi eta gozoa iruditu zitzaion. Nora zoaz zagutxo marroi? Zatoz nire gordelekura? Ezin dut, grufalo batekin geldituta nago. Grufalo batekin? Baina, zer da grufalo bat? Bada grufalo bat, ez aldakizu zer den. Letagin izugarriak ditu, atxapar izugarriak eta hortz izugarriak bere aho izugarriak. Eta, non gelditu zara berarekin? Ba, hemen, harri hauetan, eta bide batez izango dizu, esatiarren, Azeri errea da bere janari gogokoena. Azeri errea, ene bada, agur zagutxo. Eta azeria, lasterka joan zen. Haze azeri inozoa, ez daki, ez dagoela grufalorik. Ai, zaguak tipetapa, jarraitu zuen baso sakonik ginean. Ontz batek goitik zagua ikusi eta osoa iruditu zitzaion. No, ara zoa zagutxo marroi. Zahatuzte hartzera, nire zuaitzaren puntara. Mila esker, baina ezin dut. Grufaloarekin geldituta nago te hartzeko. Grufaloarekin? Baina zer da grufalo bat? Bada, grufalo bat, ez aldakizu. Baina. Belaune zurtxo eta zimurtxoak ditu, atxapar zorrotxo eta sendoak, eta garatxo pozoitzu bat zuburraren puntan. Eta non gelditu zara berarekin? Hemen, errekatxo honetan. Eta bitu bide batez, ontz izoskia da bere janaririk gogokoena. Ontz izoskia, esan zuen totelka ontza. Ba no, agur zagutxo. Haze ontzi nozoa, ez daki ez dagoela grufalori. Zaguak tipitapa jarraitu zuen baso sakon ilunean. Zube batek zagua ikusi eta gozoa iruditu zitzaio. Bai. Nora zoa zagutxo marroi? Zatoz miren borrera, otordu eder bat egitera. Ai, sentitzen dut, zugea, baina zin dut, grupaloarekin geldituta nago. Bai, otordu eder bat egiteko. Grupalo batekin, baina, zer da grupalo bat? Bada grupalo bat, ez aldakizu ala. Ai, ez aldakizu, bueno. Laranja koloreko begiak ditu, mi beltza, eta arantza morez betetako bizkarra. Eta non gelditu zara berarekin? Ba, hemen, urmael honetan, bai. Eta bueno, esatiarren, zuge tortilla da bere janari gogokoena. Zuge tortilla, ene, ezkutatu egin behar dut.
eta zubea zigizaga joan egin zen. Ze zuge inozoa, ez daki ez dagoela Brufalorik. Bene, ai, baina, nor da atzapar izugarriak, hortzi izugarriak eta hau izugarria duen izaki hau? Belaune zurtzu eta zimurtzuak ditu, atzapar zorrotz eta sendoak, begilaran ja, eta mi baltza, eta arantzaz betetako bizkarra lagundu Grufalor da! Ai, ene! Nire janari gogokoena, esan zuen Grufalora. Gozo gongo zara zu ogi artean. Gozo ni? Ez, ni basoko animalirik beldurgarriena naiz, etorritarri nirekin, eta ikusiko duzu nola? Basoko gizaki guztien bildurra didaten. Ados, esan zuen Grufaloa. Zoa zu aurretik eta ni atzoti joango naiz, ia zer gertatzen den. Eta luzei bili ziren, Grufaloa zerbait entzun zuen arte. Norbait txistu egiten entzuten dut oztoen artean. Zugea da, esan zuen zapua. Kaizo zuge! Zugea Grufaloan mi begiratu zion eta... Arraioa! Ene, agur zagutzu! Eta... joan egin zen. Ikusten, esan dizut bada. Zinezte zina! Oiukatu zuen Grufaloa. Eta ibiltzen jarraitu zuten. Grufaloa zerbait entzun zuen arte. Norbai, ulu egiten entzuten dut han, zuaitz horietan. Ontza da, kaizo ontz, zer moduz ontz. Oh, beldurra, agur zagutzo. Eta zuaitzaren puntara igozan. Ikusten, esan dizut bada. Errigarria, esaten zuen Grufaloa. Apur bat gehiago ibili ziren, Grufaloak, esan zuen arte. Oinkadak entzuten ditut, oinkadak. Azeria da, esan zuen zagua. Kaizo azeri zer moduz? Lagundu! Agur, zagutzo! Eta lasterka joan zan bere gordelekura. Tira, Grufalo, ikusi duzu ezta? Beldurra didate denek, beldurra handia! Eta orain, tripak horroka ditut, eta gauzabat esango dizut, Grufalo pastela dala nire janari gogokoena. Grufalo pastela! Eta izututa Grufaloa, ziztu bizian alde egin zuen. Bai, basosako niluna lasai zegoen. Zagua, intxaur bat aurkitu zuen. Eta gozoa iruditu zitzaion. Eta egia edo guzurra, begien artean, sudurra. Bueno. Ba, ibilalditzuarekin jarraituko dugu, ezta? Noski baietz. Grufaloaren basoa alde batera itzi, eta Errusiako baso batera joango gara. Bai, Errusiako baso batera. Eta ez bakarrik basora. Festa batetan agertuko gara. Euli Fiririren festan. Eva Mejutok egokitua, Sergio Moraren irudiak, eta argitaletxea Kalandraka. Bueno, bazen behin, basoan bizi zen, Euli bat, Euli Firiri. Firirika eta zirrindaka asperturik, etxe bat egitea otu zitzaion. Ohean egingo dut lo, antxe egongo naiz bero, gozokiak prestatuko ditut, eta bizitak hartuko ditut gero. Eta hasian hasi, etxe eder bat eraiki zuen gure ulitzoak. Opi eder bat egin ere, masusta batzen ibili izan arratsalde guztia, eta masusta
opil gozo eta eder bat egin zuen arratsalde horretan. Lurrinak baso guztia hartua zuen. Laster, handik, laster, kakalardoa pasazen handik. Zelako usain gozoa, nor bizida hemen, nor da gura oso berria. Ani, eulitiriri, eta goze jate bat antolatu dut nire etxe berria musteko. Eta zu, non zara zu? Ni, kakalardo kakamarloa, maite duena usain gozoa. Sartzerik bai, noski, noski, sartu, sartu, lelengoa zara. Eta bian jarri ziren mailan, gozea berdin naia, bai. Eta azteko zeudela, nor pasasan handik, zaguzarra. Ardautxo batzuk edaten ibili izan basoan eta usainak eraman zuen Eulipiririren etxera. Nor bizira hemen? Nor da gure auzo berria? Ni naiz Eulipiriri eta kakalardo gozo eta zu nor zaitugu? Ba ni, zaguzarra, beti eukinduena agina ustela, zertxerik bai! Sartu, sartu! Bigarrena zara, eta irura jarri ziren mailan, gozea berdindu nahian. Eta azteko zeudela, nora gertu zen, apoa. Han ibili zen saltoka, saltoka, arratsalde guztia usaina aditu zuen arte, eta atea jo zuen. Klak, klak! Nor bizira hemen, nor da gura oso berria? Ba, Eulipiriri, kakalardo kakamarloa, eta zaguzara gin ustel, eta zuno zara? Ba, ni, apo klinklon, bihar kroa eguraldion. Zein usain gozoa, sartzerik bai? Noski baiet, sartu, sartu, hirugarrena zara. Eta Laura jarri ziren mailan, gozea berdindu nahian. Eta azteko zeudela, nora gertu zen iaia. Ba ontsa, han arbolan gainetik ikusi zuen etxea, eta usaindu zuen opila, eta bertaratu egin zan. Nor bizira hemen, nor da gure auzo berria? Bani, Eulipiriri, kakalardo kakamarloa, zaguzara gin ustel, apokinklon, eta zu, non zaitugu? Bani, ontsa, pirigarroari buru handi esaten diona, zein usain gozoa, sartzerik bai. Noski, noski, sartu, sartu, laugarrena zara. Eta bosta jarri ziren mailan begira, begira, gozea berdindu nahian. Opila zatitzeko zeudela, bapatean nora gertu? Eta azeria gertu zen ardi. Bai, azeria. Nor bizira hemen? Nor da gure auzo berria? Ba, Eulipiriri, kakalardo gozo, zaguzara gin ustela, poklinklon, ontz buru handi, eta zu, non zaitugu? Ba, ni, jaiotzetik duena, bustana gorria, azeria, sartzerik bai. Noski baiet, nola ez, lekua daukagu zuretako, sartu, sartu, bosgarrena zara. Eta begira, zeirak jarri ziren mailan, gozea berdindu nahian, bai, ze ondo. Eta azteko zeudela, nora gertu zen handik. Otsoa. Baina zein usain gozoa,
Nor bizi da hemen, nor da gure auzo berria. Ba, eulifiriri, kakalardo kakamarloa, zaguzara ginuzten apokinklon, ontz buru handi, azeri buztangorri. Eta zu, nor zaitugu? Ba ni, ardilaruz ere, otsoa, beti otso. Sortzerik bai. Noski otso, sartu zaitez, zeigarrena zarata. Ai, eta zazpirat jarri ziren maian, gozea berdindu nahian. Eta orain bai, opila zatitzeko zeudela, nora gertu zan, eta hartza. Baina, zer da zarata hori? Nor bizi da hor, festa bat dago eta ez didate abizatu. Ez da posible, atea joko dut. Nor bizi da hemen? Nor da gure oso berria? Baliziriri, kakalardo kakamarloa, zaguzara ginuztela, apoklinklon. Ontz buru handi, azeri guztangorri, eta otxo ardilarru, eta zu nor zaitugu, nor zara zu? Ez dakizula nor zaren. Ez duzula ezagutzen hartza. Nik mazusta pila jande egiten du dantza. Eta hartzak opil guztia jan zuen. Bai, oi, gure laguntzo guztiak. Opil barik gelitu ziren oingoan. Hartza arratzelo guztia egon zan, mazusta bila. Eta ez zituen aurkitu. Eta bueno, ba, hau, egia basan edo ez basan, sardadilla kala basan, eta taradadilla munduko edozein etxeetan. Eta hau izan da, gure ibilalditzoa, basotik murgildu gara, animaliak ezagutu ditugu, eh? Eta bueno, zuei animo pila bat bai, oso gitzi faltara etxetik urteteko, benetan. Aiton amonak ikusteko, bedarraren usaina usaintzeko, putzuetan salto egiteko, laguntxoak ikusteko. Bai, eskerrik asko dan hori horregoteagaitik, eta eskerrik asko Getxoko liburutegiei, eta bereziki Anabeleri. Musu erraldoi bat, eta besarkada fuerte-fuerte bat, dan ondako. Zoriontsuak izan. Eta parkatu segundutsu bat, barriro zuen etxietan sartzearen, ni Itziar Ganbero naz. Eta hor kamaran atzean, Igor Zulueta, bai? Eskerrak Igor, eta eskerrik asko Alize, hainbeste pazientzia eukitzeagaitik, orain bai.